Rezustari txiki gelditu zaio promozio maila. Binakakoa aise irabazi zuen jakarekin batera eta gaur buruzburukoan ere erraz nagusitu da. Pilotakada beldurgarriak jotzen hasi da, Ibai Zabala ikaratu nahian edo. Berrizarrak aidez lan ona egin du defentsan, baina aurkariaren mende ibili da gehienetan. Bost eta huts aurreratu da beinat eta Ibaik ez du harrapatu. Alde handia egonda pilota astintzeko garaian. Zabalak bizpairu dejada txar egin ditu lehen zatian eta Rezustaren nagusitasuna ez du kolokan jartzerik izan. Gutxi dira gaur egun pilota bergararrak adina atzeratzen dutenak. 19 eta 5 aurreratu da gaztea eta finala erabakita utzi du. Bai, lehenengo hau zian hori, ondo sakatzia, segun beraz etxen oztan oparetatiko luze, eta gero alzana emon, da esan duten aukeria zanurian bukatu, ez? Esan duten afaio bat egin ditu, bukatzen bepentzat asmadutela eta oso pozu. 22 eta 10 irabazi du azkenean. Beinat Rezustak 21 urte ditu eta etorkizuna bere esku. Datorren urtean, lehen mailako aurkezpenean izar guztiekin batera ariko da. Hori oraindik urruti dago, oraingoz gaur lortutako txapelaz gozatu behar du.